Bukatzeko jardunaldia egingo duguna izan gara laburpen txiki bat entzun duguna edo komentatu duguna talde bakoitzean, vale? Eta gero ja bukatzeko ebaluazioko, bai? Inkestatxo bat, bai? Vale, lehenengo taldean egon garenok edo izan da jantokiko arduradunen formazioa. Zeratuko da naz, laburtzen gauzak asko esan duzu, benetan, bai? Baina, bueno, printzipioz formazio beharra, vale? Hori atera da. Premiazkoena edo bereziki berrientzat eta lehenengo gauza iraian bertan izan beharko zen 3 lurraldetan aplikatiboen inguruan, vale? Nola kudeatu eta ez gida moduan batzutan, bai? Behintzat ikusi duguna izan da Gipuzkoan Araban egin da, baina Bizkaian ez, orduan hori iraian egin behar dena, eta bereziki berrientzat, pues igual egun batekoa ez da nahikoa, bai? Osortzen diren galdera, erantzuteko, orduan izan beharko zen, pues gauza bat sakonagoa. Eta gero ez da egiten beste formaziorik, bai? Orduan suertatu dira gai desberdinak, bai, izan daiteke elikaduraren inguruan, bereziki dietak, bai, alergikoak, diabetikoak, orduan horren inguruan, formazio minimoa, baina ez gara nutrizionistak eta ez gara zertan izan behar. Bai? Baina, bueno, informazio bat, elikagaien manipulazioa, bai? Begiralek egiten dutena, pues igual komenigarria da. Azken taldean atera da saio juridikoak ere importanteak izango lirateke, jakiteko ardurak eta ardurak hoiek urratzen direnean edo ez direnean betetzen, arazoak sortzen direnean, noraino gure ardura horretan ere jarri da fokoa. Eta ez dakit gehiago, bai, gero gauzak asko, funtzioak definituta egon beharko lirateke oso argi, naiz eta esaten du, omen daude, baina gero ez dakiten odakigun zeintzu diren gure funtzioak eta horretarako formatu. Pues hau da gurea, begiralenea hau, bestea, ez? Boko hori, bai? Osondo, gure taldean ibili gara begiraleen formakuntzaz. Eta, bueno, nik uste orokorrean ondorio estatu duguna edo izan dalde batetik badakigula jasotzen dutela formakuntza, jaso behar dutela, baina ez gaude oso asebete jasotzen duten horrekin, orduan osatu beharrean ikusten dugula geure burua. Eta osaketa horretan tira egiten dugu 18 ordu hoietatik. Eta hor ja pixka bat ikastetxe bakoitzak bere iniziatibaz, aukeretaz eta testuinguruarekin egiten du pixka bat alduena. Estrategiak antzekoak eskola askotan, batzuk izan dire igual kanpo formatzaileak ekarri saio batzuetan monografikoki formakuntza zehatzak egiteko, beste batzuk ikastetxean bertan edo zelanda proiektu arduradunak, edo zuzendaritzak, edo jantoke arduraduna bera bideratzen ditu horrelako monografiko formakuntzak, eta gero beste eredu bat egon da asko koordinazioa, nola erabili 18 ordu horiek, igual lehenago etorrita, edo noizean behin denbora gehiago eratuta begiralekin, begirali banaka, begiraleak taldeka, eta hor, basu bilanak egiten beti jantokiko arduraduna. Gu horren bueltan ibili gara, argi daukaguna da formakuntza beharra dagoela, gehien aipatzen ziren gaia dira gatazken kudeaketa, elkarbizitza, harremanak, emozioak eta hortik, euskararen gaia eta baita ere arautegia, protokoloak, datuen babesak, horrelako kontuak. Eta muga bezala bai ikusten da, baina ez dakit hori noraino lorgarri izan daiteken, dituzten baldintza laboralak direla mugarik igual handiena, ezta? Azkenan beste lan batzuetan daude, orduan guri hori koordinak eta lanak eta saltzen dizkigu, noraino luzatu euren formakuntza ordu horiek, eta bar. Nik uste pixka bat hori izan dela gure, danak egon zarete gurekin, orduan zeo zeraztu badu, seguro zuek buruan daukazuela. Hortik ibile gara gu. Bueno, gu hizkuntzaren erabilerari buruz hitz egiten egon gara zuekin. Ideia pilo bate atera dira eta asko eta asko errepikatu egin dira talde batetik bestera, hori esanguratsua dela bebai esango nuke. Adibidez, hitz egin dugu, aipatu dugu legeak ez duela inolako hizkuntza eskakizunik eskatzen begirale izateko eta jangela batean egoteko. Horrek
balintzatzen duela bebai, bueno, langileen profila bebai balintzatzen duela euskaren erabilera, ez? Batzuetan gertatu egiten da, ez dela egoera berdina izaten, langilea ordezkoa bada edo finkoa baldin bada. Adinak ere zerikusia duela batzuetan behintzat, kasu batzuetan euskararen erabilerarekiko. Ideia garrantzitsu bat bebai izan da, eremu soziolinguistikoak erabat balitzatzen duela euskararen erabilera, ez ala gauza bera herri txiki bateko eskola txiki batean edo testu inguru erdaldun bateko eskola batean egiten den euskararen erabilera, argi dago. Azkenean gizartearen isladak dira eskolak eta hori gertatu egiten da, bai? Gero guk ezin ditugu pleguak aldatu eta kontratazio pleguak aldatu, baino bai exigitu dezakegu zer nahi dugun eskolan eta gehien bat zer ez dugun onartu nahi, ez? Eta, bueno, aipatzen zenuten bai batzuetan perfil euskalduna ez duten begiraleak ez dituzuela nahi eskoletan eta horren parte ematen duzuela, ez? Aplikatiboaren bidez. Gero bebai, aipatuko nuke ideia polita iruditu zait edo behintzat erabilgarria, ez? Eskola batzuetan egiten dela da, familien artean zerrenda bat osatu egiten da eta enpresei ematen zaie, ez? Azkenean, guk ez dugu enpresen lan egin behar, baina, bueno, errazteko modua baldin badago, ez? Guri begirale euskaldunak bidaltzeko, ba, bueno, beste enpresen erantzuna baldin bada, edo begirale erdaldun bat nahi dozu, edo ez duzu inorri izango eskolan refortzu moduan, ba, bueno, hori ez dela nahikoa izaten, ez? Eta aldarrikapen moduan atera da, ba, hori, hizkuntzaren inguruan agertzen diren intzidentzien guztien parte eman behar dela, ez? Behintzat nonbait agertzeko eta Eusko Jaurlaritzak jakiteko zer ari den gertatzen eta toke bat eman behar bada enpresan egiteko, bai. Eta, bueno, hori da gutxi gora bera aipatu duguna, pasatuko dizkizuegu ideia guztiak, bale? Eskerrik asko. Bai, gu elkarbizitzaren inguruan aritu gea. Elkarbizitzan aipatzen genuen garbi dagoela elkarbizitza arazoa ez dela jangelako arazoa, elkarbizitza arazoa da eskolako arazoa, gizarteko arazoa, nire zuen bezala ditu, baina ikaslea ardatz dugunetik, arazo horrek loratu daiteke jantokian, baina etorri daiteke goizetik, kanpotik, beraz, garrantzitsua hor kokatzea, bai, elkarbizitza arazoa ez da torrela jangelatik, behin da berriro entzun den gauza badala. Eta hasiko nitzake pixkat bukaeratik, aipatu duten, eta asko gustatu zait, komunitate osoa osatzen duten pertsonen arteko konfidantza politikoa ezinbestekoa da elkarbizitza hobetzeko, ez? Familia, begiraleak, zuzendariak, zuzendaritza, ikuskaridia, marko teoriko bat behar dugu. Alegia, ez gauza isolatu bat moduan izatea jangela, baizik eta hezkuntza proiektuaren barne izan beharko lukeen gai bat da hau, ez? Hori el top izango litzake. Horrek ez du esan nahi bidean, horraino iritsi aurretik ezin ditugunik gauza gehioin, ez? Eta nik uste du proposapen oso politak eta pilo bat atera diala, ez? Behin da berriro, ikaslea aktibo bihurtu, bai erabakietan, bai proposamenetan, zer esateko asko daukate, beraz, entzun eta entzunak sentitu daitezen, eta ekintzetan ere parte hartu dezaten. Bai laguntzen, bai janariak zerbitzatzen, bai ikasleak aktibo bihurtu eta pasibotasunetik atera. Estraskolarrak ere aprobetxatu eguerdietan izan daitezen, guraso elkarteak antolatzea. Honek, oztopoak ere izan ditzakela kontutan hartuta, bai. Elementu segregatzaileak izan daitezke, beraz, buelta bat eman beharko genioke honi nola hobetu dezakegun eguerdiko zaintza horiek. Batzorde pedagogikoaren parte izatea, klabea, bale? Zuzendaritza taldearen eskuineko eskua. Beste hainbat elementurekin batera horrek hobetuko luke prestigio hori ere, batzuk esate dutela, galduta dutela jangela arduradunek, ez? Botere desoreka bat sentitzen da, orduan hor lehen aipatu dudan, ez? Konfiantza eremu hezkuntza proiektu bakarra, denak parte deana, ikasleen heziketan laguntzen dutenak, ez? Arautegi berdinak mantendu, eskolako espazioak ere ireki jangelako orduetan, zeren batzuetan itxita ditugu, zoritxarrez,
Beraz, mugaiek ere ireki eta hori, luz egon gintezke hitz egiten gai honien inguruan, beraz, bidaliko dizuegu zerbaitetan, bueno, falta baldin bada, dokumentuetan, bale? Eta utziko diote Lurdesi bukaera ematen. Bai, bueno, neko eta ni egon gara arlo pedagogikoari buruz hitz egiten, eta, bueno, gain ere, hainbat gai atera dira, batzuk ja esan dituzue, baina, bueno, batez ere begiralei garrantzia ematea, ez? Familiak begiralei, bueno, gainontzeko irakaslei bezala ematen dieten garrantzi berdina ematea, ez? Eta horretarako, bueno, planteamendu batzuk egon dira, ez? Ikasturte hasieran hezitzaile begiraleak aurkeztu familiei, beste kasu batzutan ere egon da adibideren bat non bueno, horri bat bidaltzen zaie familiei begiralen argazkiarekin, bueno, nolabait, eta baita ere planteatu da inoiz bileraren bat egin izatea tutorea eta begiralearekin, familiarekin, bale? Holako gauzak, formakuntzari buruz hitz egin dugu. Bai jantoki arduradunen formakuntzari buruz, jantoki arduradunen formakuntzari buruz hitz egin dugu, eta gero baita ere kasu batzuetan jantoki arduradunak ematen die formakuntza arlo pedagogikoan begiralei. Batzutan planteatu izen da hori profesionalizatu egin beharko litzatekela, ez, formakuntza hori, ez lukela eman beharko jantoki arduradunak, baina olakoak ere baditugu. Ikaslei hitza ematea, ez, badaukagu hor asanbladak egiten dira baita ere beste lehen orduan, 9:00 hilean behin ikastetxeren batean. Ikaslei hitza emate horretan baita ere ebaluazioaz hitz egin dugunean badaukagu adibide bat autoebaluazioa eta autokonpromisoa egiten plako bat, ez? Eta ikaslei ematen zaien bezala boletina, ez? Notekin orain beste modu batera, baina baita ere ematea jantokiaren autoebaluazioa eta autokonpromisoena, hori ere olakoak ere ematen dira. Espazioari dagokionez, betikoa, ez? Zarata asko dago, zarataren arazoa nik talde guztietan ez dut konponbiderik aurkitu, esango dizuet. Urbanizatu da gela zeraren bat, baina ez dugu horretarako konponbiderik aurkitu. Espazioen antolaketa hori atera daia. Azkenean nola guraso elkarteak antolatzen dituztenez eguerdiko jarduerak nola bermatu, ez? Azkenean ordaindutako jarduerak dira, nola bermatu, ez? Ez izatea segregatzaileak hori. Lantaldeak kohesionatzea, nik dut hori atera dela, ez? Azkenean lantalde bat izan behar da, ez? Espazio horretan dagoen jende guztia talde bat izan behar da, eta ez bakoitza bere aldetikan ematen du, bakoitza bere aldetikan doala, eta hor talde kohesionatu bat behar dugu espazio horretan. Gero baita ere nola aldatu, ez? Ohitura pedagogikoak, ez? Begirale batzuk urte asko daramatzen den ohitura horiek nola aldatu, nola eguneratu, horretaz ere hitz egin dugu. Gero baita ere hitz egin dugu jantokia gelara eramateaz, asko atera da gai hau, ez? Azkenean nola dagoen mosketa bat, ez? 12:30 3:00 mosketa horri ere begiratu behar diogu, ez? Eta hor, atera dira gauza interesgarri batzuk, ez? Irakasleek, ez? Baita ere umeekin bazkaltzearen kontuak baita ere, ez? Hori atera da. Horrek izango lituzken zera honekin, ez? Gelara eramatea, eta, ekipo osatu, eta, batez ere, hori, elkarrekin bazkaldu, eta hori bai. Beti atera dena da denbora falta, zatiketa dago, esan dizudan bezala, gela eta jangelaren artean, denbora falta dago baita ere, argi eta garbi, eta, kohesioaren garrantzia talde osoaren artean.